Nik uste etaren erabakiaren ondoren, behingoz indarkeria alde batera uztea, aro berri bat irekitzen dela Euskadin. Eta aro berri horretan, guretzako ezinbestekoa da adostasunetan lan egitea. Zorionez, Euskadin ez dugu jasan izan, Hego Afrikan edo eta Ipar Irlandan gertatu izan zen bezala haustura sozial bat, baina argi dagoena da oraindik ere printzipio etikoen inguruan lan egin behar dela eta lan handia gainera egin behar dela. Zentzu horretan, geuk apostu egiten dugu adostatutako errelato baten inguruko lanean jorratu behar dugula o aritu behar garela alderdi politikoak. Ez hainbeste indarkeriaren oinarriak edo eta zergaitiak izan ziren, zeren eta hor seguraski ez gara gai izango ados jartzeko, baina bai errelato konpartitu bat etorkizunari begira gutxienezko printzipio etiko batzuk denok propiotzat jo behar ditugula, denok onartu behar ditugula, etorkizunean berriro gerta ez dadin, iragan ilun honetan gertatu izan zaiguna, ez? Beraz, ulertzen dugu, gainera alderdi politiko guztiok egin behar dugula esfortzu bat, alderdi politiko guztiok egin behar dugula lan bat, batzuok eta besteok errespetuaren pean lan egin alizateko eta giza eskubideen erabateko errespetuaren pean lan egin alizateko. Horrek, gailenduko du hurrengo urteetan elkarbizitza normalizatu bat izatea Euskadin eta denok artean gure ezberdintasunekin, gure aldarrikapenekin gutxienezko etiko demokratiko batzuk errespetatzea.